Kaixo guztioi, aurreko bideo batean tsunamiei buruz hitz egin genuen. Tsunamiak zer diren, nola sortzen diren, eta tsunami eta olatuen arteko desberdintasunei buruz hitz egin genuen. Gaur aldiz, tsunamiek edo olatuek kostaldean eragiten duten suntsipena nola ekidin edo gutxienez nola murriztu ikusiko dugu. Datorkigun aldaketa klimatikoak gero eta gorago jarriko du itsasoaren maila, eta ondorioz olatuen eragina gero eta nabarmenagoa izango da. Olatuen edo tsunamien eragina kostaldean nola murriztu ikusteko, hemen daukagu gure Basque Tsunami Tanka. Kostaldeko herriak babesteko arruntena malekoiak eraikitzea da, eta normalean malekoiak forma geometriko zuzenak dituzte. Horretarako pieza hau daukagu. Jarriko dugu pieza hau gure Basque Tsunami Tankean, eta ikusiko dugu zelako gaitasuna duen olatuen eraginetik kostaldeko herri horiek babesteko. Ondoren, zenbait olatu sortuko ditugu eta neurtuko dugu malekoia zeharkatzen duen ur kopurua. Ia ba, eragin dezagun lehendabiziko olatua. Hamar olatu sortu ondoren, 5,4 zentimetrotako ur zutabea lortu dugu. Munduan zehar badago modu natural bat kostaldea olatuen eraginetik babesteko. Modu natural hori mangladiak dira. Mangladiak zenbat eta zabalago eta dentsoagoak izan, ematen duten babes maila handiagoa da. Basque Tsunami Tank honetan mangladiaren eragina neurtzea oso zaila da, baina horretarako egin dugu pieza hau, sartuko dugu pieza eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Hamar olatu sortu ditugu, eta mangladiari esker, malekoia zeharkatu duen ur kopurua zentimetro erdikoa baino ez da. Mangladiaren antzeko lana egin dezakete malekoiaren aurrean kokatzen diren harri erraldoiak. Horien eragina ikusteko jarri ditugu hemen harri hauek, eta ikusiko dugu orain olatuen aurrean zelako eragina duten. Hamar olatu sortu ondoren berriro, harriei esker, kostaldea edo malekoia zeharkatu duen ur kopurua 2,8 zentimetrotakoa da. Azkeneko froga modura, malekoiari beste geometria bat emango diogu. U geometriako pieza hau erabiliko dugu, malekoi gisa, eta ikusiko dugu olatuen ura kostaldera iristen denean, geometria horri esker, olatuen ura berriro itsaso alderuntz bideratzen dela. Hamar olatu egin eta gero, urak ez du zeharkatu u geometriako malekoi hau. Bukatzeko goazen laburpentso bat egitera. Erabili dugunean geometria zuzeneko malekoia zeharkatu duen ur kopurua 5,4 zentimetrotako altuera lortu du. Mangladiarekin 0,5 zentimetrotako altuera lortu da. Harriak kokatu ditugunean 2,8 zentimetro lortu ditugu. Eta geometria kurbatuko malekoia jarri dugunean, ez da urik iritsi kostalderaino. Dana bideratu eginda berriro ozeano alderuntz.
Beraz, modu desberdinak daude kostaldea olatuen eraginetik babesteko. Geometria egokiko malekoiak eraikiz gero, gure kostaldeko herrien babes maila handitu egin daiteke. Gaurkoz hau izan da dana. Gora geologia!